Nire sortzen naz, eta nator Mondragon Unibertsitatetik, Aritxabaletako fakultatetik, plusentzen asko gradutik. Eta ni Arkaiz Biain eta Bagaratik nator. Bueno, Arizmendin ikastolan gauz, eta oin ikusi behar ditugu aurtengo BH tripleiaketan aurkeztu diren bideo guztizak, eta erabakiko dugu dango nartio, zintzuk izango dien aurtengo sarixak edo. Bueno, epaimaitik sariketa honetan baloratzen ditugun kontuak normalien izaten dire edukiz alde batetik, originaltasuna ere bai, kalitatea edo erabiltzen diren teknikak ere bai, eta horten edukizakin lotuta galderia da zerran konfiantza. Lehiaketa hau iruditzen jaku badala altzaki bat edo ikasleak betiko lanetatik urtetzeko, dinamikak apurtzeko, eta igual sorkuntza lantzeko beste modu bat, eta urtetik urtera ikusten dugu sorkuntza hori handitzen duela, eta geroz eta lan originalauak ere aurkezten diela, eta oso pozik egoten ere, urtero hemen.